Euskal Herriko ibaiak ez dira Bruselan jaiotzen, baina bai pasatzen direla handik. 2000 urteko esparru zuzentarauak uraren kudeaketan aldaketa garrantzitsua ekarri zuen. Arau horrek dio, datorren urterako, 2015erako, Europako ur-masa guztiek egoera ekologiko onean egon beharko dutela. Eta hor etorri zen aldaketa, egoera ekologikoaren definizio berrian. Eta hori izan zen sekulako iraultza, ze ordura arte bakarrik begiratzen zitzaion uraren kalitateari, ura garbi edo zikin dago. Baina arte zarauak esaten du ez ura, bai, baina gainera bertan behar duten komunitateak eta gainera ibaiek behar dutela bere morfologia naturala eta emari naturalak eta bar. Eta 2015erako noski ez dira denak egoera honean egongo, baina behintzat prozedurak eta metodoak eta jarri dira beren egoera aztertzeko, ikusteko zein den eta dauzkaten akatsak eta konpontzeko. Denetarik aurki daiteke ibaien ibilguan. Zati batzuek aipatutako egoera ekologiko onori gertu badute, beste batzuk gizakia eta ibaien arteko menderatze harreman historikoaren erakusgarri dira. 20. mendien batipat, adin bateko gehan bizi izan dugu gaina, oso eremu zikin eta kontaminauak izan dien eremuk izan di ibaiek, zikinkeri guztie botatzen zen bere hortan, eta egile da, azkenen urte hauetan hor urratz importantiek eman diela, saneamentu, arazketa, baina egile da hortek haratago joan nahi dugula eta kultura berri bat sortu nahi dugula ibaien inguruen. Ibai baten egoera ekologikoa beste faktore batzuen artean, ur korronteak duen formak eta landarediak ezartzen dute. Zuhaitz estalkiak eta landaretza aberatxez hornitutako ibaiertzek bizitza bermatzen dute. Batetik, iragazki berde eta handi baten antzera, ekosistema honek ura arazten duelako. Eta bestetik, ur emariaren temperatura doitzen duelako, berotzea eragotziz. 21 edo 22 gradutik gora, arrainek arazoak dituzte bizirik irauteko. Ibilguaren goiko zatietan hasten dira ikusten ibaia kontrolatzeko lanen aztarnak, batzuk aspaldikoak. Nekazari nahiz abeltzainek betidanik lurra irabazi dute ibaien bizkar. Haien ibilgua moldatu izan dute, hormak eraikiz eta urremariak analizatuz. Hemendik aurrera eta itsasoraino urak gizakiak esandako lekutik joan beharko du. Baserritarrak hasi ziren ibaiari lurra kentzen, baina atzetik asko etorri dira. Zerrenda luzea da eta eskuartzeak zein baino zein mugatzaileagoak. Hemen adibidez, 60ko hamarkadan, ibaiaren ia kilometro bat estali eta gainean faktoria handi bat eraiki zuten. Ibaia punta batean desagertzen da eta ilunpetik sortzen da berriz ere beste puntan. Eta hemen berriz, etxe bizitzak egin zituzten ibilguan bertan. Euskal Herriko orografiak ipar isurikoak batez ere ez du elkar bizitza honetan gehiegi lagundu. Ibarrestuak, ibilgu laburrak eta eraikitzeko lursail gutxi. Gipuzkoako Deba bailara koktel horren adibide garbia da. Ia bide guztian kanalizatuta doa ibaia, eta uholdeak saiesteko ibaiertzak garbitu egiten dira erabat. Nik uste Europan badugula arazo bat eta da duela milaka urte asko eraldatu dugula gure ingurunea. Eta orduan, ahaztu egin zaigu zer den baso natural bat, ibai natural bat edo zein ekosistema natural. Hauek ez dira izaten txukun-txukuna, garbi-garbiak, ez dira golf zelaiak edo larre garbiak izaten, baizik eta izaten dira ekosistema berez kaotikoak, dinamikoak, aldakorrak, konplexuak. Bizitzak behar du konplexutasun hori. Araxes ibaiko arrain populazioaren gainbera gelditzeko, enborrak sartzen ari dira ibilguan. Elikagaia pilatzen da enbor adarren artean eta babesa ematen diete egitura hauek arrainei.
Egoera ekologiko on bat izateko ere behar duguna da komunitateak bertan beharko luketenak izatea. Hemengo ibaietan hainbat espezie galdu egin genituen, batzuk berreskuratzen ari gara, adibidez izokina. Beste batzurekin oraindik nahiko gaizki gabiltza. Pirineotako muturluzea gainbehera jarraitzen du, bisoi europarra baitara eta beste bat espezie badaude nahiko egoera larrian daudenak. Ola, errota, industria, zentral hidroelektriko, 100 presa daude. Martxan daudenek ura lapurtzen diete ibaiei. Eta geldirik daudenen hormak berriz, izugarrizko oztopoa dira urarentzat eta uretan bizi direnentzat. Neurri gabeko presagintzaren adibide argia da Leitzaran ibaia. Bere ibilguaren 80% desbideratu da. Garai batean, Inturiako presa honek Donostiako tranbientzat elektrizitatea ekoizten zuen. Hormatik gora, kilometro eta erdiko ibai zatian, 240.000 metro kubiko sedimentu metatzen zen. Orain, fasetan ari dira botatzen. Hainbesteko material pilaketak kolpe batean, ibaian bera joan ez dadin. Presa desagertzearen ondorioak aztertzen dituen taldeko kidea da Askoa Ibisate. Kendu izan dian enpresa gehienak nahiko tamaina txikikoak izan dira, baina tamaina handia edo dezentea dutenean horren jarraipen bat egiteko nolabait ikerketak egiten ari dira, bai morfologiaren inguruan, ikusteko nola aldatzen da ibaian gora eta bera behin presa horiek kentzen ditugunean, sedimentuen garraioa nola ematen den, eta baita ere ekologikoki nola erantzuten duen ibaiak. Oztopoak kendu ezin direnean, zeharbideak eraikitzea dago. Horren adibide dira hainbat presetan arrainen migrazioa ahalbidetzeko eraiki diren arrapalak. Bitxikeria moduan, jakin, izokin eta antzekoentzako arrapalak daudela, eta ingirentzako beste arrapala batzuk daudela, eskuile antzeko honetan narrastu daitezen. Aforaleku sareko estazioen funtzioa da, uraren kantitatea eta kalitatearen informazioa jasotzea. pH-a, oxigenua, uhertasuna, konduktibilitatea, temperatura... Gailu hau limnigrafoa da. Ibaiarekin konektatutako putzu bateko uraren altuera neurtzen du, eta formula batzuen bitartez, zenbat ur daraman kalkulatzen du. Euri egiten duenean, urak gora egiten duen seinale. Eta hemen ikusten duzue, puntito honetan nola, horko goiko zentrale ematekin duen ura, beak gelditu, eta hor duen da jetxi. Izokina deitzen diote makina honi duen formagatik. Uretan sartu eta haren abiadura neurtuz, momentu horretan daraman emaria jakin daiteke. Eta hala, erabiltzen diren formulak balekoak direla baieztatu. Informazio hau ibaien egoera ekologiko ona berreskuratzeko estrategiak antolatzeko tresna garrantzitsua da. Kanalizazioaren ondorioetako bat da, uraren abiadura bizkortu egiten dela. Eta horrek ibaiertzak erosionatzea dakar. Ebakidura du izena fenomeno honek, eta hau gertatzearen arrazoia da, urak ezin duela ibilgutik irten eta mantxotu. Ahaztu egiten zaigu ibaiaren parte ezinbestekoa dela uholde lauta da. Uholde lauta da urak gora egiten duenean urperatzen duen parte hori. Eta hor normalean basoak izaten ziren ezeguneak, putzuak eta horrelakoak. Eta horiek izugarrizko garrantzia zuten, batetik oso dibertsuak ziren, izugarri emankorrak, eta bestetik oso garrantzitsua dira ura araztu egiten dutelako. Oria ibaiaren beheko zatiko lautada hauek lehortu eta ustiatu egin izan dira betidanik. Baina hemen naturari bere lekua berreskuratzen lagundu zaio. Ibaia estutu eta kanalizatzen zuten dikeak bota dira, eta kanalak zulatu bituzte ura zelaian sardadin. Estuarioak oso aldaketa nabarmena jaso dute azken urte hauetan, eta gure helburua da berreskuratzea. Bai estuarioak, bai padurak eta hemengo ekosistemak. Bide batez, ingurune heze hauek uholdeen kontrako neurri bezala jokatzen dute, eta gainera bizitoki ederra dira faunarentzat.
Sugeak, igelak, hegazti mota asko, ornogabeak dira hegaztiak elikatzen dutenak eta basurdeak ere etortzen dira, beste aldetik etortzen dira ibaia gurutzatzen. Azken urteotan hartu diren neurriek erakutsi dute, erreka eta ibaiek errekuperazio gaitasun oso handia dutela. Hala ere, asko dago oraindik egiteko. Ur arazketan sakondu daiteke. Herriberako basoak berreskuratzea ezinbestekoa da. Bertako espeziak babestu eta laguntzea noski. Ibaien berezko forma natural eta osasuntsua sustatzeko lanei jarraipena ematea. Azken batez, ibaietan, erreketan daukaguna da arro osoaren isla. Gure burua behartzen baldin badugu, errekak eta ibaiak kontserbatzera, maila onean eukitzera, maila egoera ekologiko onean eukitzera, horrek automatikoki izango du arro osoak dauzkagula egoera ekologiko onean. Eta hori oso litzateke gizartearentzako da.